Udalbiltzak, udalen arteko lankidetza bultzatzen du Euskal Herri burujabe bat eraikitzeko bidean. Herriek, herria egiten dutenez, ukitu daitekeen eraikuntza nazionala lortzeko lanean ari da. Burujabetza praktikoa lantzen du, herritarren bizimoduaren parte bihurtuko dena. Burujabetza hezkuntzan eta kulturaren sorkuntzan. Burujabetza energian, elikaduran, zaintzan eta bestelako arloetan. Herria, herriek eraikitzeko udalbiltza etengabe ari da sustatzen. Komunitateen arteko sareak, egitasmoak eta harremanak. Euskal Herri osoa hartzen duen lehen erakunde publikoa da udalbiltza. Eta zurea ere bada, izan ere, herriek herria.